Ikusi berri dugu azken minutotan nazioartean agenda betea dugula, baina horren aurretik etxean izan dugun titular nagusietako bati buruz galdetu nahi dizut, Auzitegi Nazionaleko Castro epaileak erabaki ostean, Marisol Iparragirreri, Karasatorreri 2. gradu hori kentzea. Albiste hori nola hartu duzu, EH Bildutik? Bueno, lehenik eta hemen ni behintzat harritu nago epaile batek esatea edo dei egitea legegilei legea aldatzeko, ez? Bitxi xamarra iritu zait eta irutu zait ezote dagoen hor botere banaketaren baitan disfuntzioren bat, ez? Baina bigarrenik esango nuke nire ustez azkeneko urtetan zorionez lortu egin dugula excepziozko legediaren aplikazioari buelta ematea eta horrekin bukatzea. Aurrera pauso handiak eman egin dira, eta nik uste dut oraindik ere falta direla urrats batzuk herri oso hau normalizazio politiko eta sozialerantz hurbiltzeko. Eta nik uste dut horretarako denok egokitzat joko ditugun plazoetan eta denboretan eta moduetan, baino beharrezkoa dela bukatzea motivazio politikoagatik espetxean dauden pertsonen egoerarekin. Nik uste dut herri honetan badagoela gehiengo oso bat, normalizazio soziala horrekin lotu egiten duena, eta nire ustez bide horretatik jo egin behar dugu. Eta eztabaida horretarako baldintzak ikusten dituzu, ze albiste honen berri izan ostean, biktimen elkarteek adierazi zuten, oraindik ere minduta sentitzen zirela, naiz eta eskutitz horiek publiko egin, ez zaiela batzuetan nahiko iruditzen barkamen hori eskatzeak gehiago nahi dutela, baldintzak daude eztabaida horri eusteko. Bueno, nik uste dut biktima elkarteek errespeto erabatekoa merezi egiten dute, hortan inongo dudarik ez. Baina nik uste dut gauza bat dela pertsona bat bere momentuan galdu izanagatik norbaitek izan dezakeen min metatua, eta errepikatzen dut, errespeto erabatekoa, baina gero bestetik oso presente duki behar da, urte asko pasatu egin direla, hitz egiten ari gara, espetxean hamarnaka urte daramatzaten pertsonen egoera bati buruz, eta beraz lege penitentziarioen aplikazioagatik pertsona horiek guztiek eskubide batzuk badituztela, eta nik esango nuke legea zentzurretan bete egin behar dela, eta oraindik ere espetxean diren pertsonei legearen aplikazio arrunta egin behar zaiela, gainontzeko presoi egiten zaien bezala, ez? Hortan biktimak eta kontutan hartu egin behar direla, informatuta egon behar dutela, eta bar, dudarik ez daukat, baina nik uste dute normalizazio sozialak eskatzen duela, hain zuzen, egoera horrekin orokorrean bukatzea. Araudia legedia aipatzen zenuen, eta zentzorretan bai, epailea Eusko Jaurlaritzari berari zuzendu zaiola ere bai, 102 artikuluaren erabilera horregatik, eta Ibone Bengoetxeak atzo bertan erantzun zuen. Espetxe legedia aplikatu dutela, besterik ez, gehiago espero zuen Jaurlaritzaren aldetik, erantzun zorrotzagoren bat, edo... Bueno, momentu horretan eskudutza Gasteizen eskutan dago, eta beraz guk bakarrik eskatzen duguna da legediaren aplikazio arrunt bat, motivazio politikoko presoei, gainontzeko presoei egiten zaien bezala, ez? Eta hori egiten den neurrian gure iritzia positiboa izango da. Bestelare, gai luzea dugu, aipatu dugu nazioartean, begi guztiak edo asko Ziprera begira daude, bertan batzartuta baitaude Europar Batasuneko gobernu buruak, atzo izan zuten lehen hartu emana, lehena da Irango gerra piztu zenetik. Zein espero duzu izatea, emaitzan Nikosian izaten ari diren bilera horretan? Bueno, nik Bruselan egiten dudan lanetik dudan sensazioa da tristena ez dela munduan zehar gertatzen ari den edo eratzen ari den mundu ordenu berri horren baitan sortzen ari diren fenomenoak, batzutan oso gogorrak direnak jakina, gero segurazki komentatuko ditugu, baina nire ustez tristena da Europar Batasunak horren aurrean, horren artean behintzat erakutsi egin duen posizio falta, lidergo falta, gaur egun ez dakigu zein den Europar Batasunaren posizioa estatu batuek garatzen duten kanpo politikaren aurrean, ez? Ematen du oraindik ere badagoela inertzia bat, hor erabat instalatuta, jarraitu egin nahi duena iraganean egiten zen bezala estatu batuen menpeko izaten, Europar Batasuna menpeko izaten. Eta nik uste dut garai hori dagoeneko zartatu dela, bukatu egin dela, eta Europar Batasunak
hainbestean aldarrikatu egiten duena autonomia estrategikoa eta bar, ez? Europak autonoma izan behar duela gai estrategikoetan, proiekzio globaleko botere politiko bat izateko, eta hortan oso ados egon gaitezke, baina hori ez da gertatzen. Europak jarraitzen duelako lotuta batetik hori aldarrikatzen, baina gero bestetik lotuta esaten nuen azkenean estatu batuen kanpo politika horrela eramateko hor sortu zen erakunde batean, NATOn, eta hori autonomia estrategikoa eta NATOn egotean esango nukenik erabateko kontraesankortasuna dela, eta horri zoritxarrez ez zaio heltzen. Antonio Kostak aipatu du deseskalada bati buruz banolako aportazio egin dezakeen Europak, horri helduko diotela, bake negoziazio horietan ere zenolako papera izan dezaken edo navegazio askatasuna bermatzeko bide horretan, Hormuz aipatu gabe, baina Hormuzeri buruz ari zen. Zuk ikusten duzu baduela, abagunea baduela aukera Europak elkarrizketa horietan sartzeko, nahiz eta oraingoz ez den gobidatua izan. Europak heldu egin beharko lioke bere profil horri, ez? Europaren hasierako balore fundatzaileetako bat izan du dalako bakea eta diplomazia, ez? Eta esango nuke nik azken finean zure posizioa munduari begira, proiektu globalari begira baldin bada, estatu batuen eskutik joatea leku guztietara, horrek zure posizio propio ahuldu egiten duela erabat, ez? Zeren baten batek jakin nahi duen Europak zeiritzia daukan nazioarteko gai bati buruz, estatu batuek egiten dutenari begiratzea besterik ez dauka. Eta nik uste dute Europak bere portaera horren ondorioz ahuldu egin duela izugarri proiekzio globalerako izan dezakeen kapazitatea, ez? Europak hori berreskuratu egin behar du. Europak autonomia estrategikoa baino letra larriekin lehenetsi egin behar du bere proiekzio globalari begira, eta azken finean proiekzio global horrek funtzionatu egin behar du beste inongo hirugarren potentziaren baldintzapeko zirkustantziarik gabe, ez? Eta orduan, nik uste dut, azken finean, galdera, ez, Kostak esandakoaren bidetik, erantzuna da, baietz, hori heldu egin behar diola, baina bere portaerak ahuldu egin duela izugarri horrelako aukera bati heltzeko daukan kapazitatea. Galdera da nola hautsi estatu batuekiko duen menpekotasun horrekin. Starmer eta Macron entzun genituen duela aste batzuk, beste hainbat gobernu bururekin batera ere bai, Hormuzen dauden mina horiek kentzeko bidean laguntzeko. Hori litzateke bidea, aurrera pauso bat ematea, gehiago inplikatzea eta kaso horrela estatu batuekin, Washingtonekin parez pare jartzea, menpekotasunari galtzeko. Bueno, momentu honetan, Hormuzeko gatazka honetan guztian Europa bezala inplikatzea baldin bada horre jarrita dauden minak eta kentzea eta bar, minak kentzea oso ongetorria da beti ere, jongo zalantzari gabe, baina nire ustez hori da posizio hartzea gatazka horretan parte den estatu batuen eta Israelek osatzen duten bloke horren alde. Ez zait niri iruditzen Starmer eta Macronen posizioa Europa burujabe eta autonomo bat sendotzearen aldekoa izan daitekenik, baldin eta nazioarteko gatazketan baten alde implikatuz izango baliz. Nire ustez ez doa hortik. Uste dute bakea eta negoziaketaren eta diplomaziaren balioak aldarrikatzea importante da gatazka guztietan. Gogoratu nahi dut, Ukrainiaren inbasioa egin zenean Europak hartu nahi izan zuela bide hori, baina batetik estatu batuek ezinezko egin zutela. Eta gero baita ere, Zelenskiri saldu egin zioten laguntza militarraren bidez gerra hori irabazteko aukerak bazituela, eta horren ondorioa da 3 urte pasatxo badarmatzagula inbasio horrekin, eta hori aste bakar batzutan, hilabete bakar batzutan bukatzen alzen, benetan lehen aipatzen izkizun diplomaziaren eta negoziaketen balio horiei heldu egin bazitzaien. NATO aipatu duzula gaur goizean ezagutu dugu Pentagonoaren barne korreo batean zeintzu zegoza aipatzen ziren eta besteak beste aipatzen zen NATOko kide batzuek nola zituzten estatu batuen operazio horiek babestu, nolabaiteko zigorrak aztertzen ari zirela, besteak beste adibidez Espainiaren suspentsioa NATOn. Pedro Sánchezek duela minutu gutxi batzuk garrantziak kentzen zion horrelako mezu bati, zuri zer iruditzen zaizu? Bueno, hor badago errealitate bat, eta da NATOren aurrekontuaren bi eren estatu batuek ordaindu egiten dutela, ez? Hori Europari oso ongi etorri egin zaio, estatu batuen menpeko bizio hori mantendu egin duen bitartean,
merke ateratzen zitzaiolako nazioarteko bere proiekzio globala. Baina zer gertatzen da, hori ez da doainik izan. Estatu Batuek ordaindu egin dute, baina normalean ordaindu egiten duenak agindu egiten du, ez? Eta beraz, NATOren indarren erabilpena izan da azkenean Estatu Batuen kanpo politikaren tresna bat. Orduan nire ustez, zigorrak edo ez zigorrak edo nik uste dut hori bigarren mailako kontu bat da, nire ustez benetako garrantzia daukana NATOk ze zentzu daukan Europar Batasunarentzat, azken finean Europar Batasunaren proiekzio globalaren oztopo bihurtzen baldin bada. Eta nik uste dut ja horretara iritsi egin garela, eta Europar Batasunak autonomia estrategikoaren hausnarketa horren baitan pentsatu beharko lukela serio zentzurik ote duen proiekzio globala eduki nahi izatea eta modu berean Estatu Batuen interesen menpeko erakunde militar batean egoten jarraitzea. Segurtasuna izango dute izpide Nikosian eta baita energia ere, Hormuzeko adibidez blokeoak sekulako krisia eragin duelako. Momentuz ez ditugu buruzagi gehiegi entzun, proposamenari buruz hitz egiten, entzun ditugunak bai kritiko xamarre azaldu direla, beste Giorgia Meloni, berak ambizio gehiago, ausardia gehiago eskatzen zuen, baita Pedro Sánchezek ere, eta Sánchezek aipatzen zuen besteak beste, energia enpresa handiei tasa berezi bat ezartzeko aukera aztertu beharko luketela. Zure ustez, Bruselak zein bide hartu beharko luke energia krisi horri aurre egiteko? Bueno, lehenengo da konturatzea edo konstatatzea nola energiaren auzia dagoen mundu mailan dauden gatazka gehienen zentrogunean, ez? Distopia bat ematen zuen, honelako egoera bat pelikuletan, orain dela 15-20 urte iragartzen zigutenean, baina momentu hori heldu da. Eta bai erregai fosilak direla, edota lur arraroak direla, metal arraroak direla, horren beharra teknologietarako, adimen artifizialaren garatzerako, izugarrizko kontsumo energetikoa daukalako teknologia berri horrek, energia jartzen da zentrogunean, ez? Eta hori, eta baita ere, nazioarteko legediaren kontrako eraso batekin batera, ikusten dugu nola horrek ezaugarritu egiten duen ordenu mundu berri hori zentzu handi batean, ez? Beraz, oso erabaki zentzugabeak hartzen ari dira zentzu hortan, ez? Erabaki egin zen Errusiari gasik eta petroliorik ez erostea, nolabait Ukrainiako inbazioaren aferaren errepresalia bezala, hortan sartu egin zen Europa sanzioekin eta barrekin, baina momentu honetan ikusten ari gara nola India, Japon, Tailandia, Vietnam, herri horiek guztiak hasi zaizkio berriro ere erregai fosilak Errusiari erosten eta lehengo baino prezio asko altuagotan, ez? Eta hori Europaren posizioa erabat ahulduta uzten du, ez? Beraz, nik uste dut Europak momentu honetan ez daukala posizio definitu bat energiaren kontuan, eta beharrezkoa duela hori egitea, azken finean, lehen esan dizudan bezala, energiaren auzia zentro gune politikoan dagoela, eratzen ari den mundu ordenu berri honetan. Eta zeintzuk izan beharko lirateke neurriak, egia delako, Europar Batasun osoari eragiten dion arazo bat dela, Pedro Sánchezek hori esaten zuen, energia enpresa handiei adibidez zerga berezi bat jartzea, zein izan beharko litzateke bidea? Bueno, nik uste dut energetikoei zerga bereziak jartzearen proposamena egokia dela, nahiz eta Madrilen ez zuen babesik jaso, planteatu egin genuen momentuan, baina nik uste dut inoiz ez dela berandu berriro gaiari heltzeko, baina nik uste dut ikuspegi altuago batetik begiratuta, nire ustez, hau batera dator, Europaren ikuspegi geopolitikoarekin batera dator, ez? Eta beraz, ikuspegi geopolitikoa hasieratik bertatik segurtasun konzepzio oker batengatik nire ustez, Errusia eta Txina etxaitzat hartzen baldin badira hasierako kasillatik, nik uste dut ikuspegi geopolitiko horrek eramaten gaituela energiarekin gertatzen ari den desastre hori guztia gertatzera. Ez ezaguna ahaztu, Europak energia erosi egin duela Errusiatik asko eta asko azkeneko hamarkadetan,
eta gero, badaudela beste aukera batzuk ere bai, Afrikatik eta bar, baina erabat posizio geopolitikoekin lotuta daudela, ez? Horrek Europa ere eraman beharko luke Afrikari begira daukan posizioa beste modu batez planteatzera, eta ez planteamendu neokolonial batetik, eta bitartean, bai, nik uste dut energetikoei zergak handitzearena ez litzakela batera gaizki egongo. Ekonomiaz, merkatu ez ari garela Israeli buruz ere galdetu nahi dizut, berarekin Europar Batasunak duen elkartze akordio hori bertan bera uztea beste behin agenda politikoan dago, azkenean kanpo ministroen kontseilu horretan etzen aurrera atera, Italia eta Alemaniaren oztopo horregatik. Egia da, etzela espero aurrera ateratzea, baina aurrera pauso gehiago edo konpromiso gehiago espero zenuen batzorde horretan. Bueno, momentu honetan martxan jarri da herri ekimen legegile bat Europan, 1 milioi bat sinadura biltzea helburu zuena, eta eskatzen ziona Europar Batasunari lankidetza akordioa etetea Israelekin, 1 milioi sinadura horiek lortuta daude, baina momentu honetan 1,5 milioi iritsi nahi da, beraz, oraindik ere sinatu daiteke eta horri bultzada bat eman. Eta horrek ezinbestean ekarriko du Europako Parlamentuan gaia tratatzea eta ikustea aintzat hartzen den ala ez proposamen bezala Europar instituzioi begira. Nire ustez, erabaki hori zor egiten zaio momentu honetan Palestinako herriari, Israelekin holako lankidetza akordio bat mantentzeak ez dauka inongo zentzurik, hain zuzen ere, genozidio bat burutzen ari den estatu bat delako, eta hori bai Israelekin, zein beste herri askorekin dauden lankidetza akordioetan oso ongi jaso egiten da, alde bietako batek giza eskubideak urratzekotan, beste aldeak eskubidea daukala unilateralki akordio hori bertan bera usteko. Egin daiteke, arrazoiak sobera daude egiteko, eta herri ekimen legegile honen bidez posible izan daiteke benetan borondate politikoa baldin badago. Eta badago borondate politikoa? Bueno, nik uste dut errealitatea dela, Europar Batasunean hainbat estatu daudela, ez daudenak prest Israelen kontrako neurriak hartzeko, esanguratsuena Alemania da, Alemaniak baduelako iragan bat, eta iragan hori gainditzen oraindik ez dute jakin, nire ustez, eta hor badago nire ustez, beraien Aiton Amonek egin zutenaren inguruko erru transmititu bat momentu honetan nire ustez inongo funtsarik ez daukana, baino existitzen da, eta beraz planteamendu horren baitan uste dute Alemaniak ez daukala eskubiderik Israeli begira ezer esateko, ezer egiteko, ezer planteatzeko. Eta Alemania ez ezagun ahaztu, ez da edonor. Oso estatu boteretsua da Europar Batasunean, eta hor daude oztopo nagusiak. Baina horrek ez dukentzen, ere ustez, behar den bidetik, bide honetik presioa egiten jarraitzeko eta planteatzeko, inkluso ez gaudela sanzio eskema bati buruz hitz egiten. Hitz egiten ari gara, privilegio den bati buruz, hori da lankidetza akordio bat etetea eta esatea aizue genozidio bat burutzen duzu bitartean eta genozidio horren ondorioak konpontzen jartzen ezareten bitartean, Europak ez du ezer jakin nahi zuekin bai maila politikoan zein merkataritza aldean. Egia da horrelako elkartze akordio bat eteteko hau batez hartu behar dela erabakia. Kaia Kalasek aipatzen zuen, badirela beste neurri batzuk, beste gehiengo batekin, 27-tik 15-ek babesten badute, bai atera daitezkela aurrera, beste bide batzuekin ere konforme egongo zinateke, edo hori da zuen helburua. Bueno, esaten ari dira, bai, akordioa modu partzialean, eteteko esaten ari dira azken aldi honetan, baina astearteko kontseiluaren berria da, bide horretarako ere ez lirateke nahiko babesak egongo, nahiko estatu egongo, hori martxan jarri ahal izateko. Von der Leyenek esan zigun, orain dela 3 hilabete edo Europako Parlamentuan, Gabonak aldean esan zigun, bera akordio partzialki etetearen aldekoa zala, baino dagoeneko 4 hilabete pasa dira, eta ez dugu bere aldetik inongo proposamen zehatzik, inongo iniziatibariek ikusi hori egiteari begira, eta nik uste dut zentzu horretan, inakzioak ez, momentu honetan asko ere erakusten duela nork bere bolondate politikoaren inguruan. Barrena jauna, esalari buruz ere galdetu nahi dizut, atzo bertan Ibone Bengoetxea entzun genuen, pozik dagoela momentu zenban diren aurrera pauso edo konpromisoekin, Albaresek erakutsi duen borondatearekin, eta uste dutela denbora kontua izango dela azkenean Europan bai, Euskararen ofizialtasun hori onartzea. Zer dakizue prozesu horren gainean?
Bueno, dakiguna da Kontseilu Europarrean erabakitzen dela hau, euskararen ofizialtasuna Europar Batasunean eta horrein bat estatuk arazoak erakutsi egin dituztela, lehen erakusten ez dituztenak, eta guk uste dugu hori gertatu egin dela Alderdi Popularrak, Espainiarrak, izugarrizko presioa egin duelako hainbat gobernuren aurrean hori oztopatu zezaten, ez? Hori gertatzen ari da momentu honetan, baina nire ustez arrazoi instrumental horiengatik posizioa Europar Kontseiluan mantentzea ez da oso logikoa, ez da oso bideragarria, zeren hor estatuek bilatzen dituzte besteen sostenguak gauza askotan, eta oztopo batean tematu egiten baldin badira, beste estatuek berdin erantzun dezakete beraien intereseko beste gai batekin hurrengoan ulertzen. Orduan ikuste dut, ni baikorra naiz, uste dut hori konpontze bidean joango dela euskarak ofiziala izateko, Europa ofiziala izateko duen posizioa, bai legalki, bai gobernuen babes aldetik eta bar oso sendoa delako, eta Katalana eta Galegoarekin batera posizio bakarra ordezkatzen dugulako Europa osoan, Europa Batasunean. Baikorra naiz eta uste du legealdi honetan hori euskara ofiziala izatea posible izango dela. Menetxean ere euskara izan dugu izpide azken egunetan, zehazki euskararen legea, eneko Andueza sozialistak oztu baitu aukera akordio batera iristeko EAJarekin, EAJak proposatutako euskararen lege horri aurrera ateratzeko, EH Bilduren proposamena ere hor dago. Hor ere baikor zaude, aurrera aterako da, egonda nola baiteko elkarrizketarik azken egunetan albiste hori izan eta gero. Bueno, berriro ere borondate politikoari buruz hitz egiten ari gara, hori da egoera bat konstatatzea, ez, batetik, euskara azken aldi honetan jasaten ari den eraso judiziala, batzuk diote epaileen jarrera dela, beste batzuk esate dute ezetz, hain zuzen legedi kontu bat dela, bueno, aztertu dezagun, legelariak direnen aldetik zaukerako den aldaketak egiteko eta lehenengo akordio politikoak egiteko horren inguruan. Borondate politiko kontu bat da, eta nik uste dut beharrezkoa dugula euskara present ahal izatea instantzia guztietan, baita lan munduan ere, eta jakina instituzioetan eta administrazio publikoak ematen dituen zerbitzuetan, Euskal Herritar guztion eskubide linguistikoak bermatuta egon aldera, ez? Eta beraz, zentzu horretan, borondate erabatekoa, esan duzun bezala, EH Bilduren proposamen bat dago mahai gainean, hortaz hitz egiteko eta adostasunetara iristeko horren garrantzitsua eta sentibera den gai batean. EH Bilduren eurodeputatu Perrando Barrena, mila esker gurekin izateagatik. Mila esker zuei. Orduan